Egunon. Gaude dituta gauza bat. Azego bantxere, barroia. Hau da dugu. Bai, eta aste honetan eukiko dugu ez, 11 buru uste. Ez dakit, sartu geanetik eukideun aste bat lasai, ez? Honi pertsonalki gutxi, ez? Azkenen beti bilik, ez? Merkatu berrik arakatzen, proiektu komplejotan, ez? Guain hor gare, ez? Etxanazpiko soluzio integratuko beste proiektu berrikin, eta nola ez bai, ez? Hain importante den transizio energetikoko proiektutan murgilduta, ez, hemen ez dauku aspertzik. Politika ikusteare bai, ez, hanpu gurtasko amazila merkatun, ia 60 urte die, ez, gure fidagarritasune emate digu horrek bai, baina bueno, beti evoluzio bat, ez. Egia esan, Idiazabal bezalako herri txiki batetik gatoz, baina gaur egun mundu mailako edozein lurraldeta iristega ez da dauko presentzia. Nei Anpon hasieran gutxi eskaini zidaten Brasilia bizitzea juteko aukera, bertan egon nintzen 4 urtez. Egia da, lurralde hartan garai hartan ez genukala presentzia handik eta gure helburua zen bertako merkatua zabaltzea, hango bezeroi hanpo ezagutaraztea eta bertan sare komertziala sortzea. Egia esan oso esperientzia beresgarria izan zen, bai profesionalki eta baita pertsonalki ere, ez? Nik uste gogoratzen dut oso urte positibo bezala eta hazkunde handiko urteko bezala. Bai, nire kasuri bilbidea ez da luzea, ni hasi berria naiz, eta gainean atorri igual oso bide tekniko edo espezializatutik, eta hanpok aukera ematean ere formakuntza tekniko hortan jarraitzeko oso garrantzitsua zen, eta era bere formakuntza horrekin lotutako robotekin, automatizatutako lineakin oso aukera hona emateit lanideko. Ja, horrek bere balio hauke azkenen ez. Egunerokon punta-puntako teknologia duen makinetan eta nahitzeko aukera oso aberasgarria da, egunero ikasten jarraitzeko aukera emate dizulako. Eta geroz eta balio erantzi handioko produktu eta zerbitzue eskaintzea eta hori nabari da ez, enpresako lanpostu ezberdinetan. Hemen ez dago espertzaik. Hori dena azkenen taldeen egiten dugu ez, oso garrantzitsua dena ez azkenen ardura banago ez, bakoitzan indargunek baliatuz, elkarren handik ikasiz, ez? Azken finen kooperatiba gea, ez? Kooperatiba bat oso izaera berezia dauke, eta guk gure etorkizune azkenen erabakitze horrek, proiektu hau gure ego sentiarazten digu, ez? Bai, gainean nik uste gaur egun ezkeren danok daukula kontientzi puntu bat, bai inguruakiko, gizarteakiko, eta zuk esan dut bezala, hanpok ekarpena egitea jasangarritasun hortan, edo sozialki baita ere, politia dago behintzat baloratzeko enpresak egitea. Bai, guztiz ados, no? Eta ez bakarrik kanpoa behi da, ez bakarrik ingurakiko, baina baita ere barrua behi da, bertan lan egiten du pertsonakiko konpromezu hori, ez da? Ikuste etorkizun baten gure burua Anpon lanen ikusten dugurontzat oso garrantzitsua dela gure lana balion jartzen dela sentitzea, ez? Gure lana aintzakotzat hartzen dela ikustea. Eta, uste ja astena da, eta lanea jutatu kasuko zaigula, ez da? Lehenengo kafetxo bat, ez da? Bai, guztiz txingo da.